Norbai dagor? Ez arrimatu gehiago! Zehizeate! Zer zabiltzate denak korrika etxeko atailan! Berotzen ari gera, berehala hasiko da lehenengo txirrita mendilasterketa. Txirrita? Txirrita ninen? Ni Jose Manuel Lujanbio naiz! Bueno, nik jarraituko dut korrika. Eontzate pixka, tarte bat hartuko zenuken nekin berriketan pixka teoteko! Izena jarri aldin jote, mendian korrika ibiltze horri. Nola aldatzen dien usailuak. Guk mendia oinez uten ginen, zuek berriz gorein korrika. Bai, eta mendiko ohitura bakarrik ez, Jose Manuel. Herriko plazak ere asko aldatu dira. Gaur egun emakume pila bat abil herrietan bertxotan. Bai, txapelak zeinek jasten ditu. Bazuri irabazizizun Martzelina Lopetegiren bidetik, gaur egun Maialen Lujanbio izeneko bertsolariak hiru txapela lortu ditu dagoeneko. Oine, Lujanbio errege? Ez barkatu, Jose Manuel, errege ez, erregina. Bekin desafinua nahi dut, nuen ingo dut junta dizua. Ba, berak ere nahi du, ikusi. Anik bizi nahi nuke milata. Nio, zapatu klase da hau. Eskazarrekin bat egin da txirritari erantzutea. Eta kanpo ateazkeo, jendeak ezautu ingoen ninduke. Akabo, nepakia. Zerbait egin behar diago, Jose Manuel. Altzatarrek iromen ez antolatu ditek lasterketa, eta ik bertan egon behar dek. Utzidak pentsatzen. Ze pentsatzen ari aiz? Beldurtzen hasita nagon. Aha, badaki. Na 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 na. Hau ez dek behar. Hoy es alda txirrita. Ez da posible. Txirrita mendila esterketa hori. Bagoaz! Bo! Lau! Iru! Bi! Bat! Ja! Zortela unak! Gozatu inguruarekin! Bejonta izudela! Iba zue! Nere aipamenak izango dira beste laro gehi urtia.